Arratsaldeon lagunok, maiatza badoa, txorien hemen dago, astea joan zaigu. Eta nik, lehen errezeta moduan, ingo izuet olako alberkinia bat hauntz gaztarekin. Ez, hori nekin biot. Ostra, esaten nuen, nun da hone alberkinia? Eta hauntz gazta? Nun da hone egia, ez da hauntz gaztarik ere ez da. Daukazu zer? Ez, txantxasan, nik ingo dizuena da, Joel Rouson handiaren errezeta bat, oiazkoa euskal erara. Bere errezeta, gaina liburua nolan dago, dauka liburua oso ondo dagoena, gomendagarria benetan, 1000 errezetakin, ero ez da izan bat dago lodi-lodia, eta oso interesgarria dana. Eta munduko Michelin izar gehien da euskaren sukaldariako didatzi badu, zerbait edatik izan da, eta gehien bat... Zeose jakingo dago ez. Bai, eta ondo da Euskal Herrian mintzatzen, bere liburuan Euskal Herria agertzen da. Orduan, norbait bagara, herritxigia izanaren, norbait bagara, eta, piperra batekin izango da lan oiazkoa, hau lehena, eta zu zerriko duzu, Patri? Nik egingot oiazkoa piperrekin eta tomatiakin. Iepa, ona! Nik egingo ditut lehen zigorrek aipatutako alberginia eta gazta biribilkiak. Oso ondo. Bai, hiru osagai, simple-simplean goxo-goxua. Oso ondo. Az gaitezen lanean, eta horrela joango da lehen errezeta. Oiazkoa esatitu, gatzez eta piper beltzez ondu, eta gorritu ingo du lapiko batean. Tipula txiki-txiki moztu, baratxuria berdin, eta hau lapikora. Piper berdea xerratan moztuko ditugu, lapikora gehitu, piper morroa era berean moztu eta hau ere lapikora, tomate galdarreztatu hasia kendu eta xerratan moztu ondoren lapikora, ardo txuriarekin busti, eta gero buket garnierra sartu, eta utziko dena erregosten. 20 minutuz egiten utzi dena, eta prest dagoena zerbitza. Bikain. Hemen, berezia hau gero, gaina buketa zitzein bardu, baina bera buke garnia guk hemen beti sokarekin lotzen du. Berak esaten du, porruaren atal berdearekin, atara zatitxo bat, eta horrekin lotu zuen buketa. Eta hemen dauka, ereinotza eta eskaia. Eta, guk soka hor badauko, baina porru bat ekarri dut, espreski, hau egiteko. Espreski, gero porru bat erabiliko errezetako. Ez dut errezetako, baina, ezan nuen, ostra, hau para zerbait berria. Orduan, egingo dut. Hor, ura behar dut irakiten, gero galdarreztatzeko, eta hemen, honi, egur emango diot, bi zuak, hau dira, ez? Holan, eta oiazkoa, zui, harakinak, eskatuko diozu harakina mozteko, baina, moztu ingo dugu. Edo ez, igual ikusi da txorien eme bai, zelan mozten zan oiazkoa. Bitu, iten da holan. Ikasi daue. Tak, hemendik, iztarrak eta alde batetik, hartu. Dan erabiliko dunez, moztu. Hau, moztu. Gaina berak esaten du, 8 atal eta moztu. Lau? Lau, lau. Eta hortik, beste lau, baina egalak eta ingo izkiot, ez? Egalak, gaina normalan egaletan, hau, atal hau, hau kendik ezaio. Ez, hau saldarako ero erabiliko genuen, hau ez du, gaina saldarako atal hau oso interesgarria da, gelatina pila bat dauka, eta sapore pila bat ematen du atal honek, hau, gorde. Hemen, lau, bost, sei, amarrera jugunez. Zenditzen dut, Joel, parkatu idazu, amarrera jugunez. Osondo, Joelek badauka errezeta hau, oiazkoa euskal erara, eta, badauzka gainera ikurriñan koloriak. Bauka tomatia, piperrek eta tomatiek emate dotzana, bauka txuria, berez ez da tipulana baizik eta oiazkoana esaten da, baina hau gehiago horia da, hau jamaikakoa ote. Nik uste ote, txuria kipularekin pate, gor, kipularekin txuria. Bai, kipulak txuria emangotza, baina, berez oiazkoana da txurisa, eta berdia, piperrek emangotza. Orduan, bauka hor ikurriñan koloria, naiz eta noixian behin, Baionako urdaiazpiko behi jartzeotzen errezetai, beraz hor lau kolore joango zien. Baina zut hor urdaiazpiko barik. Bai, nik uste horrela, nik uste horrela. Bakitzu, Joel Rousonek errezeta hau jarri zauela, baina, berez bebai agertzen dela komiki baten, Asteriz eta Obelizen komiki baten, 1969an agertzen da oiazko baskonikoa. Epa! Errezeta. Orduan, botererik baltzukan honek. Nik ez dakit botererik zaukan edo ez, baina hor komikian behintzat argi geratzen zen, euskaldunak euren antzera itzen zauela erromatarren kontra. Beraz, hor, lagunak ziren, euskaldunak, Asteriz eta Obelizenak, eta batera borrokatzen ginen. Antza, komikixetan. Zu komikilaria, komikixen fan eta izan za? Bai, gustatu izan dizut, bai, oso, eta gaina Obelizenak eta Asterizenak denak dauzkat, denak azkenengo akatera dienak baita ere gure, aitzakiarekin ekirentzako erosi ditu dela, baina nik irakurri ditut, eta denak, eta gaina asko dauzkat,
gordeta euskau, euskeraz eta erderaz. Hainbeste gustatzen batzu, zu agertzen zala bai olako komiki baten. Bai, behitu, pentsa, nok esango luke ni famat, olako komikiko personei izatera iritsiko nintzanik, eta Norbaixe kontatzen basotun, txikixa zinenian da, komikixak irakurtzen zinetenean? Oian zenza? Ez gehiun sinistuko. Ja, zein nazura bere, ni komiki batean, baina hori ametsa urrutikoa, ez. Telebistan agertuko naiz, noke guzteko zuen, a ber, behitu, ez dakit lehenago ikusten nuen komiki batean agertzea, ero telebistan agertzea baino, baina, bueno, telebista ere. Hemen gaude, beraz. Hortxe dau. Zerbait izango da, bota. Ez komikiekin eta Mafalda asko irakurri dut, ez da nere garaikoa, superrona. baina nere ama oso salea zan, da liburu pila bat zeuzkan, eta txikisa ginenian, bueno, Mafalda irakurtzen ginen. Lortu dozu, ni daukat Mafaldan atera zuten hau denak batzen dituena lodi hori, lodia eta hundia. 50 edo, osak izan bat urte inzitxunian. Aikino batik, oso ona, oso. Gaina humore zorrotza, humore oso ona, eta, bueno, garaiko bertan bizi zuten egoerarekin lotuta zijoana da. Patri, ura irakiten daukadala, tomateak aldarrastatzen noa. Kendu diet hemen kirtena, gurutze bat, eta hau bakizu, segundu gutxi batzuk hor, eta ero urrotzetara aterako ditu, eta ero zuritu, eta hasiak enduko iztu. Ez, komikiak irakurri itxu dela gehiago, nausixan nintzenian eta badau bat maus oso ospetsua dana, bakarrik badana, da, olako, Alemania naziaren historia, apurtxo bat, baina arratoiekin kontata. Mira, oso ona da, komiki bat. Badu beste bat bai Persepolis, ez da komikiako lan, ja nausixa zarenean, nik uste dut politxa diela be bai, holan, bueno, ontxe gainera ez da komikia dira, eleberri grafikoak. Horrela deitzen aldira. Bai. Ez anekien, komikia da gehiago bilduma dauenean, hau da, Asterix eta Obelix, bai, daukatzunean jarraipen bat. Hau da, zuk eroztu zunean, gaur, eta datorre, zakit, 2 hilabete barru eroztu zu, beste bilduma bat, eta baina, uste dut Danian, liburu bat historia bat kontatzen dutzuna, uste dut dala eleberri grafikoa. Edo, behitzat, holan deitzen jaitez. Noko entzun dago, sekula. Oso ondo, eleberri grafikoak ere. Ordan guk, hori... Durangoko azokan eta izaten dira. Baina grabatu egin dugun hau, izango dena komiki hau nun agertzen aizen di. Hori komikia zekeia hodatu, atzetik. Zemaki gehiago da, ordan komikia. Eta gaina komiki gastronomikoa. Hori da izango pixar. Bueno, tomateak, uste duzu, segundu gutxi batzuetan, ja nola sala altzatzen zaien, eta horrekin guk hemen urrotzetara sartzen dugunean, nahi duguna da egosketa hori moztu, hemen gertatuen egosketa, eta bakarrik induna azala erraz zuritzeko. Hau, ensaladako udan, nik izan nuen sasoi batean zurituta jaten dituela, eta batzutan galderreztatu egiten dituen, aldan, morrekin azala bakarrik entzen ditu, eta haragia ezer ez diozu kentzen. Eta hemen, oiazko atalak, gorritzen, ondo gorritu ditu, ondo gorritu ditu. Oso ondo. Bueno, guk jarraitzen dugu errezetakin, eta zigorrek erabili bitxun, lehen esan dau, porruan berdia, erabiliko zauela buket garnia lotzeko. Buket garnia da, Belarusaintzuen bilduma hau, normalian, perrexia bai ala bai izaten dauena, gero eskaia, eta ereinotza, ez? Nahi duena, bakoitzak horre ez dago arau bat esaten duena, hauek eraman berritu, bai ero bai. Ez dago estandarizatua. Ez dago estandarizatua, Belarusaintzua izan behar dira. Eta izan aldira batzuk erromenoa saltzen diote, eskaia, izan alda lehorra, freskoa guk, freskoa ez daukagunez, lehen baganeukan, fresko erabiliko genuke, baina hauek lehorrean. Eta orduan, ereinotza eta eskaia, esan dezagun, ia beti eramate dute. Baina gero hor, Belarusaintzu, ez daude askoz gehiago, baina ezberdina sartu aldira. Erromeroa sartu alduzu, edo perrexilla, Patrek esan bezala. Datorren urterako, datorren denboraldiko txorinerako proposamen bat egin. Baratzana, Baratzana, bai, hori esamin otzu. Bale, zer. Eta naiz eta, ez auki landariek olan, lehen, aukitzen ginen, ez dakit zerba horri, zerbak aukitzen ginen, tomatiak, piperrak eta holan, behintzat Belarusaintzuak aukitzea, behintzat, naiz eta guk jarri, guk zaindu, da holan eskinatxo baten. Zer dute lan askorik ez dute ematen, eta ia beti erabiltzen ditu. Hemen txare dauen, eurixakin da eguzkixakin, pila bat hasiko die, bestela supermerkatutan, eroste ditugu astero, bilduma bakoitza bat 50, gehi plastikoak, gehi beti erosten zabiz. Azkenean, orduan eukitzen duzu edo etxian, onena da.
ze bestela, ze haukan horrek txarrak akotxen artean. Gaur egun jendiak, belaruzaintzuak, freskuak, erositea ditu, itxadanak. Eta, karo, igual errezeta baten dako, ez dakit, kapresentxala baten dako, biheitxuzu, lau, bost, albaka ozto. Martorria, adibidez, guakamole bat eiteko, bai, bi adar. Bai, gero imarrezuena, ala nola irtenbide bat eman, claro, freskua dira, oie, gaina. Hori da, orduan, gero, ze irtenbideen leike olako belaruzaintzueke. Bat, zuek lehortu, aldosuna da bai, geixa hau irauteko eta jarri olako plastikozko poltsatxo baten barruan, paper batekin. Horrek paperak ingo dauena da, ezetasuna hartu, ezetasuna xurgatu, da holan geixa hau irango daue, edo bestela guk hemen txorien editzen duguna bai batzutan da, katilutxo baten ura sartu, edalontzi baten, eta hor, geixa hau aguantauko daue. Baina astebete? Astebete ez. Alatabe, geixa hau izango die, pare bat egun. Baina askoz be geixa hau ez, orduan errexena eta fasilena da, etxien aukitzia. Eta etxien ez tozue gainera horturik aukibi, Nik lehen enaukon horturik, eta hor lehiuan... Lorontzi batean, Lorontzi baten hor naukan. Eta naukan gainera, geixen erabiltzen eitzunak, berrexila, albaka, eta martorria, eta menda. Menda gainera ondo ematen da, eta pila bat azten da, menda gainera jate dutzu, aldamenean daukan dana, perrexila bebai, bai ala bai, jaixotzen da. Albaka da putxo bat maulena. Nik uste menda gainera, herri badauko landare inbaditzaile kutsu bat, hemen egia da, izan genuen, hango, olako gut dauztau laukarratu hor, lehengo hasierako txorieneak guztetzen ikusenak, hor baratzean ibiltzen ginen, eta batean geneuzkan, baina gero bestetara ere zabaldu da menda. Orduan daukagu menda hori toki guztietatik, asunak batzu badaude, esan nion, lehengunean, alese, inberdut, olako asun tortilla batero, egin da daukagula txorienen, baina berriro errepikatu ze batzu, asunak zuetako asko jango zen ikusten agian inoiz, baina egia da, asunak eta ziazerbak, hau da, espinakak, oso antzekoa direla, Bai, hemen ingauen tortillana, da nik ez naukan probauta, eta oso goxua pentsa baten. Parkatu Patri, hemen bi aukera nahi izan ezkero, oiasko atara, barazkiak erregozi, pizkat, eta gero berriro sartzen. Ero, dena, hasieratik barrura. Hemen dauzkat, beste bikipula, eta hauek ere, barrura jungo dira, eta gero piper berdea, handaukat xerratan, eta hau ere, barrura jungo da, tipularekin, eta danarekin batera hemen erregozten. Berez, badaukau, ikurriñan txurixa. Txuria badaukau, bai, berakatzakin eta kipulakin. Oso ondo. Iberze, irtenbide bat aldozazuena eman belaruzaintxuei, da olio aromatizatu bat eitea. Eta orduan, geixa hau irangotzue, egia da, tratamendu bat eman bijakola ostuei, bestela, olixotan ez oksidatzeko. Eta, olixotan bota, pipermin pare batekin, edo berakatz pare batekin, eta hori ingo zue bai, zuen olio aromatizatua, gero botateko, hilda baten gainetik, saltzeko tostada bat gazta da, horren apultxo bat, edo zein plate, bai, pasta bati, edo zein gauzai, botateko, ondo etortzen da, hori, aprobetxatzeko. Oso, bota ez daigun bota, ezer. Hori da. Eta bestela armairua, behitu zintzilek, segun ze belarru zaintzu dan, guk etxian, erromeroa izaten dugu. Zintzilik, sartzen duzu zintzilik jartzen duzu armairuan, eta erromeroak oso usaiko zua. Gustatzen zeik erromeroana. Aromatizatzaile bezala. Bai, hartuta armairuai, erropa tartean. Erropa tartean. Erropa tartean armairuari, armairuari usaiko zua usteko armairuan. Bai, nik horrek aitortu diot erositakoak izate ditzu dela. Horrek, holako dendetan kandelak eta saltze dituztenak, eta etxeko ambientaduriek eta hortan nik eroste ditut batzuk armaixotarako, baina pertsak inta dana datozenak. Holan, aproposa dina da. Eta, holan, belarru zaintzuen usaiekin, Eta, lehenko gunean, sare sozialetan... Labanda da, ez tipiko, ez, Patri? Labanda, bai, nik gehi hau dutzen dut gustatzen jat, bakitzu nik ez daukatela umerik, baina gustatzen jat, umian kolonian usaia. Holan, freskua da, eta ez dakit, niretako horrek dauka garbi usaia, edo. Enetik hasten da hori? Bai, badauz marka asko, baina bai, holan limoi usaia daukana, eta niri hori gustatzen gata arropan aukitzea. Da lehenko gunean ikusten truko bat, ontxe erabiltza duten apila bat. Eta lehenko gunean esan bikoteak, baina, ze sabiz? Eta eroste oso hau, pastilla eskua garbitzekoa, jaboiana. Bai.
hori, eta hori daukat bat, galtzerdixen artean, eta bestea kuleruen artean. Eta beti, eta naiz, zu garbitza dituzu, garbitza dosunean, suabizantia, ez dakit erabitza dosuen, baina suabizantia gero, usai horrek ez tozta asko irauten, be. Gero, armaixoan gorde, da jartu dute alkondaria bi astera, eta ja ez dauka, ez dakit garbi usai hori. Eta jaoiak mantentzen dauka, jaoia izan behar txikina, ez? Eta horren kulero artean da galtzen artean, baukat, galtzen artean. Kulero artean dagoena horrek kantzontzi arterako balio du? Ez dakit galdetu biko nagoen, adituren batik, bai, balixo dau, eta pikain. Truko bat, hemen labanak ez duenean mozten ondo, bakizue azalaneko batzutan krak kosta egiten dela, ez? Bai. Olakoetan, buelta ematen diozue, eta beste aldea errez mozten da. Ez du egiten, ez da labankorra. Ez da labankorra, ez da gogorra, asko zerrezagoa da. Orduan, labanak ez badizu ondo mozten, hartu, jartzen duzu horrela, alde hontatik, eta mozten hasten zaite, eta errezago mozten du, bale? Oso ondo. Basuk xaboiena, ez dakizun truko hori, baina bakitzu zedan sorkia. Zelan sortzia? Sorki. Ez, sorki. Bai, zanolako, gauzatxo bat, elementu bat, emakumiek... Sorkixe, trapue, pañelue. Sorkixe, bai. Claro, es que guk sorkixe ditzatzegu. Bai. Sorkia. Bai. Hori da. Bai, zapitxo bat edo, traputxo bat. Hemen, emakumiek elementu bezala buruan jartzen zabienak, eta gero, gainean, olako, katilu lapikotzare, olako... tramankulua ondixak, eta hor eramaten zabien, lehen ura, zelen etxietan, ura da txorrota ontxe normaltzat ematen dugun, lehen etzan egoten, eta hor, eramaten zabien, ura, edo, ura, makaiaua, ikatza, sardinak, esnie, erosten zabiena. Sorkixe bai ikusten den? Zer? Sukaldeko trapue. Bai? Osea, sukaldean, baina hau da sorkixe. Ez garbitzeko umela ez. Horixe eta izaten dana ez? Ez, hau, sukaldeko trapue. Karo, guk, bai, sorkixe horrek, ni arrebiek asko ibiltzen dau, eta... Sekula entzunnik, gure aldien trapuen. Eskualde bakoitzien, euskera aberatsa dela, eta euskagula hitzak, eta herri be, desberdina dienak, eta hori da, gure hizkuntza dukan, politxa. Lan hau zan guztiz femeninoa, emakumiek burutzen zabiena, gero niri grasi xeitxeozta ze historian ziere ikusten da emakumiek zenbat lanen jabien, lan, bai baratzien, bai ardogintzan, sagardogintzan, pixua eramaten, baina gero, historian ziere ematen da emakumiek bakarrik ume zaintzan egon diela, edo olako bizitza tranquilian, edo ez dakit nondik atara dan teoria hori, baina gero ikusten da historian, pixua eta pila bat. Garrantzi handia aukida biela, eta pixua eramaten zabiela, da indartxua ziela. 20 litro buruen, eta karo, zuk ez dakit ekilibrioan ondo zabizen, baina... Hori modu egiten da. Gainekoa ura ez doa geldi. Karo, eta ez jatzun komeni gainera, ze batzuk ikusten di argazki izetan, holan eskua eramaten zabila bat edo bi. Baina bertan estrategikoki ez jatzun komeni, ze eskuak libre auki bizin itxun, pixu geixau eramateko. Orduan, basan bizitza gogorra. Ni ez da inungo, ez da zerretan izan zen, eta hango historiak eta irakurtzen, eta hurbila juten ziela gaztea bialtzen zituzten, nerabeak. Neska gaztea normalean, eta aprobetsatzen zutela hori, ligatzeko, kontu kontariaritzeko, ara, tarte hori zeukatela errekara, ero iturrira hurbila joteko hori, zan lagunekin egoteko, ero lagun iskua, etxetik ies egiten zen duen, eta, aukera zen edukan, zure adineko jentearekin, eta azte bitartean, ze bestela beti lana ero egoten zanez, hori zan tartea juteko, horako zerbait egiten, ez? Eta orduan, ez nahiz goratzen nun, zut arnedon ero izan zala, ero, olako histori bat, ero, han irakurri genuen, ero, ez da, zut arnedon, espanez gaizki horitzen. Hemen, hoxe, hain izena, hemen jarritu ja barazki guztiak, hau da, gorria, berdea, txuria hor, faltazeko beste gorri bat, tomatea kasu hontan, ingo duguna da zuritu, eta ero hasiak kenduko izkigu. Tomate saltza, normalean gaur egon, errezeta hontan, tomate saltza ibiltzen da, baina, robuxonek esaten du, hasiak, zuritu, hasiak kendu, eta gero, nik normalean laukita moztuko dunuke, berak esaten du, xerrata moztu, eta gero hor erregozi pixkatena ardo txuria gehitu, tapa jarri,
eta besta 5 minutuan egin da egongo da. Orduan, bueno, mitxe, zuritzen nago. Hori da. Eta errezeta honetarako, zer erabili duzu? Hausagai pila bat, baina hortentzian ura. Da esan dugu emakumiek bai, buru gainean ura eramaten zabiela. Eta askok pentsako dabe, ura biharrezkoa da, baina ze puntutaraino, ez? Azkenean, zuek pentsau egosteko, garbitzeko, edateko, gorputza udan freskatzeko, bai, zaurixak eta garbitzeko, sua itzaltzeko, bai, erabiliko zabien. Beraz, erabilera pila bat zitu... Bizitzeko, azteko eta behin, bizitzeko. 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 Hori, oin semeak eta zeta. Gaur egun... Aita, jan barik egon algar ez da izen bateun. Bai, jan barik egon algar ez da izen bateun, baina eran barik ez. Hori da. Ura nahi eta nahi eskoa behar dugu gizakiak bizitzeko. Ur gabe, pentsatu, gaur egun hori, pentsatako, pentsa ezina, ez? Horan, ez da holan urik etxe baten, baina garai baten, hala san. Hori, nor zan? Zuek, zure aitxon amonak errekonduan bizizien da hor urbil zaukien, ez? Baina, orduan gara hartan gure guke iturria ezagutu dugu, baina egia da, nor zan, lagun batek hartzen zuen urtero Saharatik etorretako, urte batzu esate izutea, 15 urtero lan, eta mutiko batan, eta bere etxean ez zeugan ezurik, ez elektrizitatea. Eta mutikoa komunera juten zen, eta txorrotari eman daura. Argiarekin piztu itzali, argia piztu eta, karo, beretzako zan hori, batez ere ura, segura, hain behar dituzte askotan, toki askotan, kilometroak eta kilometroak urbila joateko ura. Den kalidadekoa, Zegu hemen ibiltzen gara, askotan batzu jenteak errekako mendian ikusten zaitu eraten ura da, nola eran dezakezu hori aizako, berantzako eta, pentsa, beraiek ze urre eraten duten, eta, hori gaina, ez dakit noraino joan behar izan da urbila, ez? Eta horako detaile txikiak, Patri, eskura dauzkagu. Baketzu, nire lehenengo lan bidai internazionala, edo penintxulatik kanpo, izan zala Saharara. Bai, ikastolatik ingauen olan irteera bat, han zauzen kampamendu bat zutarata, eta ikusten hango realitatea, eta zelan zeuden, ez? Horrek, nik uste dut, nerabei eta egin barzei, holako bidaiakin behar dira ikusteko, zer daukagun? Hori da. Dana daukagula eta... Luxua eta aprobetxatzeko. Tapa jarriko diot, eta hau jetxiko du pixkat, eta oin, jungo naizena hori esan dako. Hauek erditik moztuko ditut, hasiak ala nola kenduko pixkat, gutxi gora bera, eta ero, xerrata moztuen jungo gara. Ondo. Primeran. Eta olako lehen esan dugu, ez, lehen ura etzauela etxietan, da ontxe etxietan bebai, falta die elikagai batzuk. Ze, murriztu inda, edo, murrizketak dauz, bakitzu presisuak danak itxen daula gora, soldatak ezik. Eta hori, holako estadistikan eta inkestetan, eta ageri da, ez? Haibez, Euskadin, 114.000 familiek, ez dila gutxi, elikaduran murrizketak egin dituzte, euren egoera ekonomikoagatik. Azkenean, 128ak hilabete amaieran aitortu ditu, zailtasunak ditula hilabete bukaera da edo heltzeko, eta gainera, estadistika horreitan itxen diela, inkesta hori itxen da, 5 urtetik behin. Eta joan zan inkestatik ona, zenbatiko da? 183. Bai, ala adierezi dau, Eustatek, Euskal Herriko Estatistika Institutuak, eta hori, 10 pertsonatik 4 galdu dau hila pila bat, hori, erosa almena. Erosteko daukatzen, hori gaitxasuna, eta... Eta holakotan jendea normalean, zer egiten du, askotan, merkea zer da? Ultraprozesatua, holako jek... Eta egia da, beti esaten du, baina berez, merkea nik esaten du beti. Arroza merkea da, pasta merkea da, lekaleak merkea dira. Barazkiak be. Barazkiak, segun zeintzuk, sasoian daudenean, merkea dira. Ez, aukera badago, baina ez, ordan badago joera bat, normalean, jendeak, holako gauza prestatuetara botatzeko. Gogoak ingiatu dira. Zata gutxiatara dudalakoan. Nahi gabe izan da, ekipo. Pazientzia. Nola zate. Hori, nahi izan ezkero, ondo eta merkekako txartean, jan alda. Egia da, zuen dieta ez dala izango hainbeste gauzetakoa.
momentua tokatzen bada, eta, bueno, gerri estutu behar danean. Bueno. Bai, oza, garai baten, gure amamak eta aitilek eta jaten zaben azkenean baratzetik jandako pila bat, lekalik eta pila bat, eta, bueno, Bai, baserrixa zeukanak hobeto jaten zaben. Hori da, baserrixa zeukanak, ze izan kaleko jendiak, ze orduan be kaleko jendia bat zeuen, kaleko jendiak eta hemen zaten da. Askotan, jendia beti, uste du, jendia dana baserrietan bizizilalen, baina ez, kaleetan da Bilbon da hiriburuetan jende asko bizian, eta horrek gorriak eta bi pasa izan zituzten, bueno, gerra ondoren, eta ez zeukatela, zer janik. Bai. Bueno, hemen, tomatea, barrura, 3-4 buelta ardo txuriarekin bustiko dut, eta gero hau utziko dut beste 15 minutu hemen kozinatzen. Astu inzait, letxuga neukan, oskailuan, baina buketa ere, ja, barrura sartuko dut. Bueno, lehenko mugimendu batzuk emongo izu, niko delikatu ikusten dut, eta uste dut, egon behar gala, gero, eskaia darrako lan, botatzen, toki guztietatik. Orduan, ardoarekin bustitzen duenean, hor iskina den utziko dut, zaporea eman diezaion, hor lapikoko oiasko honi, eta gero, bueno, hoxe esan dagoa, honekin lagungarri moduan, letxuga bat ekarri dut, letxuga, bakarri letxuga bat ekarri dut, kipula pixatekin, eta hoxe garbituko dugu. Porrua hor utzi dugu abandonata. Porrua hor dago, eta zul, lasai, bota ez du dala botako, gaina hor txankarra dukatetxean, asmoa gaur salde egin behar dut. Zer nahi duzuen, bidixa emotia? Ez, baina saldo horrekin gero asteburuan paia, eder bat ingo dut. Pentsatzen txorinera ekarrikot, taldekidiekin elkarbanatukot, errezetan baten ekarrikot. Astelenerako. Asteburua, patria asteburua, utzi, asteburua. Zer detaile gutxi. Ekarriko izut, nire nebuzo salda. Ardo txorin eta esan dakoa. Eskaia bertara, eta hau, saldari botan gabe, ezezerge botan gabe, utziko dugu 15 minutu. Bien bitartean, letxuga. Ez provokatzen nahi dira. Provokatzen nahi dira, letxuga garbitzea. Ez entzun. Ez entzun. Ona, dastatzera. Amen. Bueno, ja, nik uste dut, besterik ez duela behar, letxuga, bueno, atal bat utzi dut, ikusteko letxuga zala, ez du la moztute karri. Eta zeran mozten dan, teknika berezia. Bai, baina, zer egiten den, eta hau jatetxetan nola egiten den normalen. Zerbait, guarnizia letxuga badarama, platerean jarri baino lehen hau, egin behar zan, hartu, ondu bertan, hemen eta ja nazita, ez? Jarri eta gainetik bota. Bestela gero ja, flikidu egin. Hori da, eta hemen azkenean ja nazketa, normalean ospino lio bat egin da eukiten genduen, bakizue, 3 koiarakada olio bat ospina, hori da, klasiko, o base. Bai, nire esan da kaldera antes egiten dago. 3 ospina bat olio. Zera, bai. Jaten dutenian, bai, ospin sale amorratu da. Hemen, nazteko oberena, hartu, horrela, nazi, eta gero, aldamenean, gaina hori, volumena eman nahi izate zitzaion, ordan hartzen ginen nolan, eta ondo zapaldu, eta ero utzi, eta hau ja ondua da, ez diogu hor gainetik, botatzen, askua garbitu, eta zerbitzatzera noa, eta berorrek zerbait esan nahi badu. Bai, eskatzen izan berba, Baskuneik zenterren inguruan, eta bertan dabiz, sukaldaritza buruzko elkarrizketak egiten, eta azkena asmatu zein izan zen? Bai. Zure ex-jefea. Bai, nire laguna. Hauntxe laguna. Beti izan da laguna. Ni Pitxorrekin, Bitxor Arginzonit azaidan, Txebarri jatetxeko Bitxor Arginzonit, jefia zan, baina nik egia esan berarekin harreman hona inuen, lagun moduan ero nezake, eta gaur egun oraindik batzutan berarekin mendian koizitzen dugu, gehien bat gaur egun, eta kontu kontari ibiltzen gara, eta historio ezberdinak, eta ni botatzen dira, zirikatzen dira, eta zer Bitxorra, no jarraituko, eta semiak zer da, semia nauzizia berakin dago goian, salan, ardo kontuetan da, eta nekin ez egotearen goian geratzen nahi hau. Eta egoten da, eta egia da txikia, estimuan dauka txikia, baina txikiak itzuen, hor, enpresaik, nola da, enpresaik... Bai, enpresaik asketak egin zituen, eta hortara deikatzen da, ez? Kontua da, Madrilen dago, han jundai ikasketekin jarraitzera, eta
nahiko luke esaten du, beitu, nik ari deitzen badiotoi, eta zeiun etorriko zen, zeharek nahi du etortzea. Baina nik esan dio, bukatuan egiten nahi zana, eta baina ez dakit nik. Beitu, bera bakizu oso perfekzionista da. Bai. Eta bera nahiko du egitea, bera nahi duen moduan. Eta bera nahi duen moduan egiteko, behar da izatea 4 orduan barruan hautea. Eta hori gaur Dedikazioa. Ino gestizu. Baina dedikazioa antzeman zan, gure ex-jefe zan, Alberton jubilazioan despedida, bertan ingin indala Bai. pare bat eta dedikazioa antzematen da, ze ondo pasagino. Egia esan zoragarri jaten da bertan, hau ez da bertako menua, hau azkenean, bueno, Joel Rawson bezalako sukaldari baten. Errezeta da, gure erain duguna, eta hemen zuentzako prestatu duguna. Eta hemen gure oiazkoa Euskal Herara. Gora, Iparralde. Bueno, Betxua, pixat, atzoko kartofen pataten ensalaten, bai, hanako gune, nik uste taragia, betxu, hemen, atalunta da, hortxe. Eta hor, nun dago, izkutuan egongo da, hemen dago, betxu, hau da, oiazkoaren, txorien hegaztien atal gozoena. Hau, hemengo atal hau. Hortik nabien, eta bulta mondo estazo. Betxu, atal ikustu, hau da, deitzen diote, hegaztien azpizuna, betxu, hau. Hemen geratzen den, bitarte honetan geratzen den atal hau, hori da izango da, gutxi gora era, holan ditzen diote. Oiazkoa, txorien azpizuna. Oso goxua zigor. Joan Rawsonen errezeta da, Patri. Oso goxua, Joel. Honek badauka komplikazio, baina gauza errezak ere, Patri, oso ondo sartzen dira. Bai. Eta holako zerbait ekarri guzuzuk, ez? Niko bai, mokadutxo bat, zuk hau eskaineko zu, gaurkoan gabizen ostiral bizitari honeitan, plater nagusi bezala, eta nik, sarrerako bat. Mokadutxoko albergini eta hauntzkazta, holan biribilkiak. Engo ditugu. Horretarako, laba piztuta. Vale. Hau bai, berotzen da bil. Vale. Gero besto zagaiak gordin dituzu hemen armairuan? Ez, 3 dia. 3? Bueno, olioa eta gatza kontatzen baituzu. Vale, eta 3 hoben nola batuko dituzu, nola da? Horrela. Ez ara begira. Horrela. Alberginia mandolina batekin xaflatan ebakiko eta plantxan nengo. Gero xafla bakoitzean hauntz gaztapur bat jarri, bildu eta labekorretilu baten jarriko 5 minutuan 180 gradura erretzeko. Eta gero izango da zerbitzatzea oregano eta olixuak. Hemen txenik oreganoa jarri dut, baina aukeri daukau, berdina itxia erromeroakin, edo... Vale. Bueno, beste edozein belarusentxuekin lehen esan dut dugu, azkenean eskaia edo erabiltzeko, bueno, zuen gurosuen. Eta mintxaukau? Biribilki honekin, oin gaina, aste honetan prestatu zenuen zure Tupper Crop errezetarekin. Entzala errezeta bardina. Bai, baina ez da bardina, baina nahi du esan moldaketa bat egin aldugu honena, pintxo moduan nahi dut esan, xerra bat, plantxan ingo duzuna. Gero, tomate xerra bat baita ere. Bai. Albergineanen gainean eta gazta. Azkenean, osagai berdinak eraman da, kakotxen artean. Ez, berdinak, zarek tomatea eramaten zuen, alberginea eta gazta, baina gazta zan beste modu baten, ez? Ez da zuri ez esati harra. Bai. Baina tomatiak azkenean, nik uste bai, ura igual geixegi... Ez, baina fresko puntu ematen, tio, nahi dut izan, bai. Eta, bueno, eta... Ostra, ni biribilkiak esan duzunen, pentsatzen nahi izango zola xerratan hori moztuta, baina gero... Solako kaneloitxo batzuk edo ingo. Bale, oso no. Bai, baina, bueno, a ver, ideia bat ematearen. Olako antzeko zerbait egiten du, nire lehen guzua zeukan rezeta dela, tontakeri bat, ematen zuen, berak egiten zuen, tomate xerra bat, udan, tomate on bat, tomatea, ezerrein gabe, plantxati pasatu gabe, tomatea, gero egiten zuen, hartu, onjo bat, onjo xerra bat, baita moztuta, plantxan hori, tomate horren gainean, eta ero, foie xerra bat, plantxan eindakoa. Kombinazio hori, bitxia dan arren, zoragarri geratzen zen, eta hiruak olan bata bestearen gainean, olako menditxo bat egiten zuen, eta oso goxoa geratzen zen zerbait izan. Olio erre batero botatzen nion gero gainetik nahi izan ezkero, baina horrela bera bakarrik, eta... Goxo geratzen zen. Ikusgarri, eta hor azkenean zeneukan gordina, kosinatua, gero zeneukan, sapor ezberdinak, testura ezberdinak, baina denen nasketa, hiru hoien nasketa, benetan zoragarri geratzen zela, eta esatzen. Bueno, hain gauza simplia askotan, beti hemen ibiltzen gara, ez dakit nolako
kombinazioak egiten. Bai, ez buruko minak eta aukitza ditugu, baina askotan bizitza Ke ba, askoz errezagoa da, Patri. sinpleagoa da. Askoz errezagoa dela. Ba, ikusi, osagai honek bezala. Azkenean, osagai gutxi ditugu, Bai? hori bai, itxe ditugunean olako, ravioliak, biribilkiak eta honekin, bai, kuiatxoakin, bai, alberginiakin, konturatu gara azkenean honek ura pila bat askatzen daula, eta labian bakarrik itxen badugu, horrek gero, igerileku bat emoten dau. Orduan, niri gustatzen gat gehiago, plantxan itxia apurtxo bat, buelta eta buelta, Bai. bintzat ezetasun apurtxoak kentzeko, Eta ezetasunak entzeko eta mikastasunak entzeko gatza botatzen badiozu gatza gainetik, usten baduzu ordu erdi gatzarekin, horrek izerdia botarazingo dio albergineari, kuiatxoari baita ere, eta mikast puntu hori kentzen dio. Ni gustatzen zait alberginean puntu hori, eta ez diote zer egiten, alde batetik, basi eukitearen, baina horrek ikusiko zu urpila botatzen duela, gero lehortu egiten duzu, eta gero nahi izan eskero hori, Patrik esan dagoa. Balantxan egiten duzue, eta gero, labian bukatu, ero gaurko da. hori da, eta plantxan ESB, gero labian bukatuko ditugu. Fin-finak dituzu. Bai, fin-finaken ditut, beraz, holaxe, buelta eta buelta bakarrik. Oso ondo, betxo, hautz gazta daunkan honetan, eta sokak etola aipatzen ditugu, hor Tolosan nintzen gazta lehiaketa bat, eta hor esneki lehiaketa bat egon zen, eta hauntz gaztaren atalean irabazi zuena Laguardiako Moraita gaztandegiko hauntzai gazte izan zen, eta hau izan zen, honek dauzkate, 300 hauntz dauzkate, eta gero gazta ezberdinak ere saltzen dituzte, eta, daukate, hau irabazi zuen ataz aparte, gero txuria, baltzala holan freskoa, eta lehen galtzorian omen zegoen familiko errezeta bat berreskuratu dute, eta, irakurri, goeratu horrekin, txuria, eta gero hotzara, lehen hotzara eta hemen Euskal Herriko gaztaen hortan, kalitatean barruan, dauela hotzara motako gaztak badaude, eta hau ere egiten dute. Lehen hotzaretan joaten zienak eta holan borobiltxuak, eta... Hori, bigarrena nik, harritu nahuena da, herria, nik eruen ezagutzen, Figarolko... Hori herri beran dago, ez? Nafarroan, Figarol herria, nik enuen ezagutzen, eta bertan badago gaztandegi bat, Granja El Moro deitzen dana, eta bertan daukate, ondutako, kurado, ondua, den gazta bat, hau, 450 haunt dauzkate, eta iten dute baita. Ostras, 450 eurotan. Ez, hauntz. Hauntz, badi batzuk, eh? Badi batzuk. Hombre, hortan bizi mazara, Patri, nik ez dait. Kontua da, 450 zenbaki hori, kutsi gora era, zezu badakizuzuk hartzai batik galdetzen diozunen, hau beti nik hemen txorien etortzen ziren, eta zenbat ardia euskazuen? Ez dakit. Gutxi gora bera. Egun da 200 bitartean. Hombre, 100-tik 200era isa bikoitza da, hau? Holako zerbait esaten dute, inok sekul ez dakit, eta haue, egia da, hortaz bizi behar baduzu, behar duzu esnea, eta azkenean, nahi eta nahi ez. Eta hauek ere baiten dute beste bat horrela freskoa, haue burgo zerako hauntz gazta bat. Bai. Eta gero beste erdi ondua, eta gero beste bat hauntz gazta, esne gordinarekin indako gazta ondu bat ere badaukat. Orduan, gero eta gehiago ikusten dira, hauntz gaztak, baina ni beti esaten duena, hauntz gazta erabili behar duzuen edozein errezetatan, hau da espezia bezala. Neurrian erabili. Bai, eta gainera, hauntz gaztak, nik uste dut hauntz gaztetatik ezagunena dala hau. Normalmente biribiliki honetan eta saltzen dala ruloa edo ditzen dana, ez? Freskoa dena eta holako, lisuna, kampua lisuna daukatenak, eta... Garai baten asko eramaten zen holako entzaladatan eta pila bat jatzen sabienak. Eta orduan jendia hau, fuertegia pentsatzen jago, eta pentsatzen dau, hauntz gazta danak berdina dila. Eta, eski hauntz gazta ez ja gustaten. Hauntz gazta fresko bat. Ero ondua, nik erdi onduak pila bat dauzkat, bella, azken atxean daukadana. Bai, ez dira danak fuertiak. Egia da, bestea baino, ezberdina da, azkenean, animali, familikoak ero, izan da ere, ezberdina da, eta orduan ez dago ez ikusi, ardi esnearekin indako gazta bat, ero behi esnearekin indako gazta bat, ezala, hau, ezberdina da, eta egia da, nik, esango nuke, zapore aldetik eta gehiago nabaritzen dana hori, hauntzana izango zala, ez? Zigor, nire, honek biribilkiak egin bitxut. Vale, bota. Zuk lehen etzakitzunak zelan egin bitxut. Hola, gazta zatitxo bat jarri. Bai. Zolan kaneloi baten edo itxura emon. Eta, hola xe.
Eta hau gero labera jungoa. Hau labera joango da, ez 5 minutu apurtxo bat, alberginia geixa hoiteko, gazta urtzeko, bai. Eta gero zerbitzatuko olixo horrekin. Eta hau patre norbait, oin guk lantaldeko bat izango bainun hemen, bai. Motor batekin, eta norbaiteri etxera eramango bainieko hau, teika hauei deitu halko bainioke hori? Horren ari da gure zuzeu esatia, Ez, baina, etxera eramateko janaria, teika haueia, ez da zetan izan behar ez osasuntxua, zedanok identifikatzen du teika hauei, etxera eramateko janaria ez osasuntxuarekin, eta ez du zertan hori izan behar, ez da gutxi, ez? Ez da hori izan behar, baina, azkenean, bai joera hori badauela, badakit salbuespenak eta egongo diela, baina joeria beti izaten da pizzak, hamburguesak eta olakoak izatea, ez? Gut Durangaldean badauko aplikazio bat, non Durangaldeko 8-10 jatetxe ezberdinetako janaria etxera ematen dizute. Tartean badaude batzuk direna holan janaria askarrekoa, baina beste batzuk jatetxe normalak eroango taberna direla eta beraien janaria osasuntxua eramaten dizute. Beraz, taike haueia osasuntxare izan daiteke. Eta aplikazio hori nire unibertsitateko kide batek sortua. Beitu, haupa, bera. Hau, zema denbora labera, Patre? 5 minutu, Osa, ez da geixau izango, beraz, 5 minutu gongo diela bian, 2 minutu danik bukatuko itxutonek, eta bueltan izango gara, zerbitzatzen eta jaten. Venga, bikan. Hore, segeratzen dira gure mokadutxuak. Vale. Hora zeusen minimalista, Mokadutxoka, ez da, bakotzan dago bat, eta gero plater nagusia. Vale, sarrerako moduan hau, Hori da, beraz, atarako itxugo lan 3. Vale. Eta hemen gogoratzen duzu egin dugula oregano eta olixoa nahasi, baina zuek eskaia, oreganoa edo beste espeziala bai aldozuela aukeratu. Beraz, olixoa putxua gainetik. Ibile naiz makilla sushiarenak ze badukate holan biribilkia hoien itxura. Zure kuadriako batek ekarri zeitzen, oparitxu zatzen holan sotz batzuk. Bai, etxean daude. Bueno, urrengorako ekarri, bale? Bale, nego. Hemen gure albergini mokadutxoak. Bai? Sardexka. Eskuak ime. Baina, bero esan dut, Viteli. Zedes. Zer moduz? Temperatura? Bikain. Temperatura perfektua. Hans da, zer badauka zerbait, Badauka zerbait, Zaporia, bisitasuna. Baina, espinoli honekin, ondo geratzen dela. Bai, belarrekin beti ondo. Oso ondo. Beraz, guk astia emadotzagu amaiera dotoria. Bai. Eta, astegura ona izan, eta astelenian bueltan etorri txorinera mesedez. Baina ez emozionatu, Ze ba? Zene derrez eta izena bakarria. Aurreatu, zeuze? Baina, zaitu. Bueno, agur! Errezeta deitzen dela, hola, Patri! Agur txunetarrok. Nik bai, zuei maite zaituzte. Agur lagunok!